Mila esker, Adolfo. Lan hau eskatu nutzunean, berriro Mikel lanak berrirakurri behar zenduzela jakin baneu, ez nutzun eskatuko. Eta hitzaldi honetan apurtxo bat luzatu izanak, bentaja egin dauzku, beraz alde hortatik eskerrak, Juanjo Elezkanori heltzeko aski emon dutzuela. Gizon hau, nik seminarioan gitarra bategaz ezagutu neban, eta Xenpelarren hitzak oinarritzat hartuz hauxe esango nuke. Juanjo Elezkano abila dela askori dio eta deitzen, musika ona eta eskola hori horiekin zerbitzen. Musika zalea, musikagile trebea, abadea gainera, Mikel Zarateren letra bateri, doinua zeu jarri deutzazu, eta uste dut lehenengoz hementxe entzungo dugula. Ez da horrela, Juanjo? Bueno, ba, prest zenean. Hona natorrela, trenez, egon naz pentsatzen hemen zer urten hona eta abestu, ezer esan barik, ez dekola zentzunik. Orduen, zeo zer esan behar dut. Esango dudan guztia, behar bada, esaldi baten laburtuten da. Eta hauxe da. Inork ez da kapaz dana kontrolatzeko. Ez aita santuak, ez lehendakariak, ez, Trump edo Trump edo deitzen dan gizon hori pentsatzen dala, munduaren salbatzailea edo. Eta zergaitik? Abesti horretan pentsatzen noiz, zelan, noiz jaio zan, galdu egin naz, galdu. Eta Lontzok dino, sortu zan denboran abestia, letrea, denbora horretan, abesti asko izaten ziren, protestazko abestiak. Protesta gaia, protesta dana gairik. Eta antza berak, Lontzok, egin otzan, Mikelri, eskaintza bat. Mikel, gure fedeagaz lotuta dagoan giroa, gu daukagun helburua munduan izateko zerbitzariek eta baita alaitasuna, bultzatu. Ez gendun egingo, letra berezi horretarako. Eta berak egin utzan oparia. Eta gaur, arratsalde honetan, Mikel, zu zagozan tokian, zure aita amarekin, zure, irribarre zabalagaz, ezagutu zaitugunok gogoratzen dugu zure irribarrea. Orain, bat sentitzen gara eginda, zu handik, gu hemendik, abesti baten bidez. Txori kantari. Txoria poztuten dau, udabarri goiza, eta nik poztuten dut gizonen bihotza, non nahi entzuten dabe nire kantu hotza. Eta egiten dautzet arindu bizitza. Sarritan ikusten dut negarra munduan ugari, baina neu izango naiz gizonen bihotzen pozgarri. Pozik kantetan nabil inguruan poztuten beti, loratarantz artean izan nahi dut txori kantari. Kaiolan egon arren kantari txoria, nahi gabe zegon arren kantari gaztea, eta haugatik beti nahi dut kantatzia. Beti izan nahi dut bai, txori kantaria. Sarritan ikusten dut negarra munduan ugari, baina neu izango naiz gizonen bihotzen pozgarri. Pozik kantetan nabil inguruan poztuten beti, loratarantz artean izan nahi dut txori kantari. Sarritan ikusten dut negarra munduan ugari, baina neu izango naiz gizonen bihotzen pozgarri. Pozik kantetan nabil inguruan poztuten beti, loratarantz artean izan nahi dut txori kantari. Loratarantz artean izan nahi dut txori kantari.